Sistema honek ez ditu maila berean baloratzen emakumeek egiten ditugun lanak. Horren adibide izanik, Hego Euskal Herrian emakumeek urtean gizonek baino 7.680 euro gutxiago irabazten dugula. Baldintza makurretan eta gehienetan dohainik egiten diren zainketa lanak ikusezin bihurtuta egotea. Egoera honetan, gainera, emakume migranteak dira kaltetuenak. Etxeko langileen gehiengoa kanpotara baita. Diskurtso politiko hutsak gelditzeko unea dela uste dugu. Instituzioei aldaketa eta ekintza exigitzeko garaia dela. Biolentza matxistak, emakumeon heriotzak, feminizidioak eragiten dituelako. Gaur egungo genezidio isila bihurtuz. Hala ere, emakumeak jasatzen ditugun violentzia fisikotik haratago doaz. Eta beharrezkoa da instituzioek beraien politiketan ekintza zehatzak aurrera eramatea. Violentzia mota guzti hauekin amaitzeko.